Bueno, eta gaur, iragarri bezala, baina apur bat beranduago, bueno, gaizki ulertu baten ondorioz, pantailaren, pantailaren bestaldean nire kasuan, eta pantaila partekatzen ikusleen kasuan, Goiatz urkijo daukagu, kaso Goiatz. Kaixo, arratsaldeon. Bueno, eta zure gonbidapena aiaraldea edabidera oso lotuta dago, hilabete batzuetan izango dugun nazio ekimen batekin, Euskaraldiarekin. Atzo egin zenuten nolabait aurkezpen ofiziala, zer aipatu dezakezu horri buruz? Berez, badaukazuen mezu argi bat honi buruz, ez? Bai, hori da, atzo egun garrantzitsua izan zen guretzako, ez? Atzo zabaldu genuelako entitateen izen ematea, eta atzo ere egun garrantzitsua izan zen, justo 6 hilabete falta zirelako Euskaraldiaren 3. edizioa berriro hasteko, ez? Ariketa soziala 3. egiteko. Izan ere, 2022. Urte honetan egingo dugu ariketa honen 3. edizioa, zehazki azaroaren 18an hasita eta abenduaren 2an amaituta. Eta, edizio berezia ere izango da 3. hau, batez ere eta atzera begira jarrita, ez? Guztiok bizi izan ditugulako une zailak, azken urte hauetan, euskararentzako ere eta euskalgintzarentzat ere une zailak izan dira pandemia urte hauek, eta mezu argi batekin gatoz, ez? Kaleak hartu nahi ditugu berriro ere, euskara erdigunean jarri nahi dugu, eta hori ere islatu nahi izan genuen urte hasieratik, ez? Korrikarekin batera eta ekarekin batera iritzi artikulu bat egin genuelako topagunetik eta euskaralditik apur bat aldarrikatzeko, 2022. Urte hau hitza eta ekintzaren urtea izango zala, lehenengo aldiz korrika eta euskaraldia, ez? Bi ekimen nazional hauek urte berdinan egingo direlako. Eta, aipatu duzu ez, pandemiak nolabait euskara sokoratu zuela nahikotxo. Euskaraldian parte hartzeko zein bide eta zein epe izango ditugu hemendik aurrera? Bigarren edizioaren nahiko antzeko, bai. Lehenengo edizioan norbanakoek, Ahobizi eta Belarri prestek bakarrik hartu genuen parte, bigarrenean berrikuntza batekin etorri ginen, ariguneak, entitateetan sortzen ziren euskaraz lasai aritzeko guneak, eta horrekin gatoz berriro ere 3. ediziora berrikuntza handirik gabe, alde batetik norbanakoek parte hartu ahal izango dugu Ahobizi eta Belarri prest bezala berriro ariketan, baina, taldean ariketa egiteko aukera ere izango dugu, aurreko edizioan bezala, ariguneen bitartez, eta atzo bertan zabaldu genuen entitateen izen ematea, horixe, arigune horiek identifikatu eta izena emateko. Horixe, atzoko egun garrantzitsu hori, ez, entitateen izen ematea zabaldu genuelako, baina ariguneetan parte hartuko ez duten Ahobizi eta Belarri presten, irailean izango dute izen emateko aukera, irailaren 28tik aurrera. Eta arigunei buruz ari gara, berez, jende askok agian ez du, jende askok badauka arigune bat bere inguruan, eta ez zaio bururatu, balizko arigune bat, ez zaio bururatu proposatzea, ez adibidez nik gogoratzen dut, aurreko edizioan, gimnasio batean sortu zutela hemen Laudioen arigunea, esaterako. Ez dakite, jendeari agian gogoratu behar zaio edozein leku kolektiboa dena eta gutxieneko baldintza horiek betetzen dituena har dezakela arigune rol hori? Bai, hortik igual hasieratik hasita ez entitate hitza ere aipatzen dugunean, ez, entitateetan sortzen direlako arigune horiek, entitate hitza esaten dugunean askotan enpresa handiak, ez, etortzen zaizkigu burura, erakunde publikoak, baina entitateak ere badira herri mugimenduak, talde feministak, kirol klubak, guraso elkarteak, guzti horiek ere ariguneak dira eta entitatean dira eta ariguneak sortu ditzakete, ez? Guk bereizten ditugu bi arigune mota edo, ez, funtzionamenduari dagokionez, bat taldean egiten dana, ez, talde antolatuetan, izan guraso elkarte bat, baldintzak betetzen dituena, ez, non
non guztiek ulertzen duten euskara, non guztiak izango diren euskaraldian aho bizi eta belarri prest, eta garrantzitsua izango da talde horietan ere adostasuna bilatzea, ez? Elkarrekin adostea ariketan elkarrekin parte hartu nahi dutena, ez? Kolektibo moduan parte hartu nahi dutena. Horiek alde batetik, eta gero bestetik ere badaude, kanpora begirako ariguneak ere, ez? Persona batek, hau bizi edo belarri prest batek, gainontzeko herritarrekin sortu dezaken arigune hori, ez? Izan administrazio publikoan adibidez harreran dauden pertsonak, edo dendari bat, eta mota horretako ariguneak ere badaude. Eta, atzo esan bezala, izan duten aurkezpen ofiziala, zenolako harrera izan du aurkezpen horrek, eta ze helbururen bat jarri duzue aurten, edo... Atzokoa etzen igual Euskaraldiaren 3. edizioaren aurkezpena ofiziala izan, izan zen apur bat ariguneen eta entitaten izen ematearen irekiera, ez? Aurretik ja egin genituelako aurkezpenak, baita korrikarekin batera egin ditugu, ez? Apur bat hitza eta ekintzaren urtea izango dela agerraldi ezberdinak, eta, hasi dira, ez? Ja gaur lehenengo entitateak, lehenengo ariguneak izena ematen, eta hori da nahi dugun apur bat edizio honetarako, ez? Kaleak hartzea eta benetan berrestea hitza eta ekintzaren urtea izango dela, ez? Lehen aipatu dut, ez direla urte errezak izan euskararentzat eta euskalgintzarentzat orokorrean, atzera begiratzen badugu, aurreko korrika etzen egiterik izan, pandemia bete-betean geundelako, Euskaraldiaren 2. edizioa egin genuen, 2020ko udazkenean, eta uste dugu, 2. edizio horren lorpen nagusia hori izan zela, ez egitea bera, holango baldintza zaietan. Eta urten ja ikusi dugu, ez? Jendearen erantzuna oso indartsua izaten ari dela, ez? Izan korrika, benetan 22. korrika izan delako jendetsua, gogoangarria, herri urratsek ere, giro paregabea sortu zuen, eta hori ikusten dugu, herritarren norbanakoen jendartearen partetik erantzun bat dagoela, ez? Aktibatzeko gogo bat, eta hori hartu nahi dugu, ez? Aktibazio, energia olatu hori gure gana, ez? Euskaraldira ekarri nahi dugu, eta bizirik mantendu nahi dugu, hemendik eta Euskaraldia amaitu arte. Eta hori izango da gure helburua, ilusio, gogo hori, piztea, mantentzea, eta benetan kaleak hartzea gure hizkuntzarekin. Eta, ipatu duzu zera, lehenengo olatu bat daukazuela orain, entitateekin. Agian Euskaraldiaren ezaugarri nagusietako bat da, tokiko realitatera oso lotua dagoela. Agian gogoratu behar zaio jendeari hori, zehazki, kaleak, esaten dugunen, dela euren kaleak, euren inguruan dauden kaleak, ez dela gauza bat zentralizatua egongo dena, baizik eta eskualdeka eta herrika antolatu behar dena. Hori da, hori da Euskaraldiaren funtza. Guk beti esaten dugu Euskaraldiaren motorra auzo, herri eta eskualdetako batzordeak direla, ez? Beraiek benetan antolatzen dutelako herriz herri, auzoz auzo, eskualdez eskualde Euskaraldia. Aiaraldean ere horrela izan da, ez? Herri guztietan, taldetxo horiek sortu ziren aurreko 2 edizioetan, eta ziur 3. honetan ere horrela izango dela, ez? Entitatera bisitak egingo dituztela, hau bizita belarri presten gana ere joango direla, prestatu egingo dituztela herritarrak eta entitateak ariketarako, eta, hor benetan azpimarratzea, norbanako bolondrez horiek egiten duten lana, benetan Euskaraldia errealitate bat izateko, eta gure herri eta ingurura ekartzeko, ez? Lan hori egiten dutela. Eta, gogoratuko diguzu, agian amaitzeko apur bat hau guztia gogoratu da. Berriro gogoratuko diguzun, mesedez, hau bizi zen belarri prest izango diren lagunei noiz izango duten data horretarako izena emateko, eta nola egin behar duten prozedura hori, nola bete behar duten? Hasiko nizu igual entitatenetik ere berrikuntzak egin ditutako horretan, aipatu da moduan atzo zabaldu zen entitateek izena emateko epea, eta luzatuko da urria erdiralde arte gutxi gora bera,
Eta aurreko edizioan izena eman zuten entitateek, bai, ariguneak sortu zituzten entitateek, berretsi egin barko dituzte, berretsi egingo dute haien izen ematea, ez? Euskaraldiko webgunean sartuko dira, eta bertan berretxiko dituzte euren datuak ja aurreko edizioan parte hartu zutelako, ez? Eta, bueno, hor, datuak moldatzeko aukera izango dute, ez? Datuak eguneratzeko adibidez, arigune kopurua seguruen aldatu delako, eta bar orduan. Alde batetik horixe, jada izena eman zutenek bigarren edizioan bere egien izen ematea berretxi beharko dute Euskaraldiko webgunetik, baina noski ongietorriak ere izango dira ariguneak lehen aldiz sortu dituzten entitateak, ez? Eta horiek berdin Euskaraldiko webgunean sartu, baina beraiek formulario errez baten bidez, euren datuak sartu beharko dituzte lehen aldiz, eta euren arigune kopurua, eta horixe entitateen kasuan, eta norbanakoen kasuan, ariguneetan parte hartuko ez dutenek, irailaren 28tik aurrera eman ahalko dute izena, ahobizi edo belarri prest bezala. Eta aurreko edizioan bezala, jada izena eman da gaudenok, berretsi beharko dugu gure izen ematea, baina hor ere aukera izango dugu rola aldatzeko, ez? Adibidez, aurreko edizioan ahobizi izan zen baten bat aurten belarri prest izan nahi badu, horretarako aukera izango du, eta bueno, norbanakoek, ez, 16 urtetik gorako herritarrek lehen aldiz Euskaraldian parte hartuko badute, berriro ere haien izen ematea egin beharko dute, berdin, Euskaraldiko webgunetik irailaren 28tik aurrera. Ederto, hortze geratzen da deialdia, ea norberak agendan jasotzen duen, eta, bueno, mila eskera guztia argitzeagatik eta gogoratzeagatik, eta ziurrenik laster arte, Euskaraldia, bueno, ematen du oraindik apur bat urrun dugula, baina berehala izango ditugu... Gertu dago. Mila esker baiat. Zuei, eskerrik asko. Laster arte.